Azken hamarkadan berotegi efektuko gasen isurketek behera egin dute Azpeitian, baina ez da gure meritua izan. Zenbait industria handi ixtearen ondorioetako bat izan da hori. Gaur egun trafikoak sortzen du berotegi efektuko gas gehien, erdia baino gehiago. Berotze globalari aurre egiteko helburuetatik urruti gaude. Oraindik gas gehiegi botatzen dugu atmosferara. Alderdi askotan lan egin eta erabakiak hartu beharko dira, baita guk ere. Energia da horietako alor bat, zer kontsumo eredu nahi dugu. Gaur egun, berriztagarriekin ez dugu sortzen herriko energia kontsumo osoaren ezta 100% ere. Pentsatu eta ekiteko garaia da. Heldu diezaiogun arazoari.